Kaixo nei, ez dakit kontatu nizuen, ustalean atrako dela, nik daki dela, eta uste torrela dela, euskera, euskera itzulita egongo da lehengo manga. Hemen ikusi ezak eh? gorputza krisian, bueno, ex eh, gorputza krisian, edo erlako zerbait ditzen da, eh, eta ulertua dukaren gorputza ulertzen eta gorputzaren inguruan ikasten laguntzeko e, eh, manga da, manga bat da, bale? Hem, hemen jartzen du. Darwin doktorea konban sartzean jeik eta besteak zendabide baten bila jartzen dira berandu egizan baino lehen. Benet doktorearen froga faseko mikromediku robotikoak erabiliz, Darwin doktorearen arnaz eta digestio aparatuetan sartzen dira, korputza krisian egoteren arrazoiaren bila. Erritmazkarra azkarra, zirraragarria, ikusgarria eta zientzia. Exventure seria gorputza krisian maisuki lantzen eh X gorputza krisian seriak maisuki lantzen du giza gorputzaren funtzionamendua. Gaur egungo seria da 2021 an argitaratua, COVID-19aren koronabirusari referentzia egiten diona eta neska mutil talde gazte bat du protagonista. Zer gehiago eska ezakezu? Bueno, pues hau da, e, animeaz, bueno, pues hemen, hemen ikusitzetzkezu irudi batzuk, e, ikustako nola izango dan. Osa, animea ez barkatu, e, ojo, e? ez da animea, manga da, manga da. Eta bueno, e, hori. Horain dago, preorderrean, erosi dezakezue, interesatzen mal mazizue oso komiksen, oso bezala, oso ondo bezala, baino bi horekin, vale? O oso komiks. Eta bi edizioa gaude, vale? Hemen ikusitazkezue, bueno, daude izkuntzez berrinetan aterakote, e, katalanez aterakote, gazteleaz aterakote, euskeraz aterakote, Euskeraz daude bi edizioa. vale preorderrean. Zein da ezberdintasuna? Eta bideo egitearen arrazoi nagusitako bat, egia esan. Bueno, dago bat merkeagoa dala hau, vale? Eta gara dago hau. Eta zer gatik handa hau gareztiagoa? Bueno. <laughs> A ver, peña. Koronavirusaren pelutxe bat dakarrelako. Ja, <laughs> koronavirusaren pelutxe bat. Asi que, nahi balin batzue. E, Euskarazko lehengo mangaduki. Eta gainera, koronavirusaren pelutxe bat, hau da zuen e, aukera. Kontuan hartu, gainera horregatik ez bideoa, kontuan hartu, e, aurre aurrez bukatzen dala e, ustalian, ustalia baino lehen erosio behar dezue. Ustalia baino beranduago, erosten balin bat dezue, eukiezak ez komika, baino ez daukazue pelutxe, orduan. <laughs> pues, norbaitek nahi balin, bat. Ni, ni, nik nahi dute, eh? Osea, nire ez nahi duna. Eta hori, e, egia esan graziasko egin dit, <laughs> ez, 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 nun, ez nun inoiz espero, ez nun inoiz espero koronavirusen pelutxo bat egitean norbaitek. gutxiago espero nun, e, zera, manga zientifiko batekin etortzea. Eta orainikan gutxiago, manga zientifikori gainera, Euskaraz e, publikatzen da lehengo manga izatea, osea, e, marabila, marabila. Fantasia bada eta orduan pues, kontatu nahi nizuen, eta hori, jakiteko. Interesatzen bali bat zaizkizu gauza horiek, bat akizue. gorputza krisian. Eta e, daukazue aukera hogeita maikara arte, e, ukitzeko baitare COVIDaren e, pelutxarekin. Hale, ea gustatzen zaizuen informazioa. Eta bueno, e, jakiteko e, eh, iru zenbak izango dira, orain bat aterako da, baina urrengo hilabetetan aterako dira bigarna tiruarna, hau da lehengo da. Osea, aterako dana preorderakana orain, e, eh, da lengua. vale? Hori ba.